Kaixo, oraingoan sepeko garantia juvenil zerbitzuko inskripzio ziurtagiria nola deskargatu ikusiko dugu. Asteko, irubebikoitza.sepe.es elbide elektronikoa sartuko dugu. Pantaiako goiko eskubiko partean, hizkuntza aldatu dezakegu. Baina esan beharra dago, urrengo pantaian, sistemak berak gaztelaniara aldatzen duela, eta aukerarik ez dugula izango tramitea euskaraz egiteko. Hortaz gaztelaniaz egingo dugu garantia juvenil esaten duen kutsatxoa bilatu eta bertan sakatu eta segituan garantia juvenileko aplikazioan sartzeko botoian sakatu. Bi aukera topatuko ditugu. Lehenengoa, sisteman sartuko garen lehenengo aldia bada eta bigarrena lehenago sartu baldin bagara. Lehenengoan sakatuko dugu eta aplikazioan sartzeko hainbat aukera ditugula ikusiko dugu. Kasu honetan, formulario la web aukeraz baliatuta egingo dugu inskribatzeko beharri gabe. Izan ere, lanbidek automatikoki inskribatzen gaitu garantia juvenilen. Horretarako, horri aldean jeitsi eta laugarren atalean formulario lagu epaukera bilatu eta bertan sakatuko dugu. Hainbat datu beteko ditugu, identifikazio dokumentu mota, zenbakia eta letra eta segurtasun kodea. Kontinuar sakatu eta gure datu pertsonalak beteko ditugu. Lehenengo abizena, bigarrena eta jaiotze data. Eskubian laranjaz dagoen ikonoaz baliatuta egin dezakegu. Bestela idatzi dezakegu. Jeitsi, kontinuar sakatu eta aplikaziorako nahi dugun pasaitza zehaztu eta baiestatuko dugu. Hortaz, pasaitza idatzi eta berriro berdina idatziko dugu. Kontinuar sakatu eta jada aplikazioan gaude. Jarraitu baino lehen, gure telefono zenbakia eta posta elektronikoa bai ditugu. Mugikorrarekin hasiko gara. Mugikor zenbakia bai estatzeko, verifikar mobilen sakatuko dugu eta honako mezuak SMS batean egiaztatze kode bat jasoko dugula esaten digu. Telefonoa begiratu eta heldu zaigun kodea sartuko dugu. Beherago, gure posta elektronikoaren elbidea berriro idatzi eta verifikar korreo sakatuko dugu gure posta elektronikoaren elbidea egiaztatzeko, bertan mezu bat jasoko dugula esaten digu, egiaztatze lotune batekin. Beraz, gure posta elektronikoa ireki, sepek bidalitako mezua zabaldu eta lotunea sakatuko dugu. Honekin, gure posta elektronikoa baiestatu dugu. Ez ahaztu posta elektronikoa baiestatzeko aukeraren ondoan dagoen jae berifikado botoian sakatzen. Baita mugikorraren konfirmar kodigo aukeran ere bitik berdeak agertzen direla ikusten dugu. Jeitsiko gara, gure ikasketen maiari gorenena aukeratu eta guardar sakatu. Prozesua ondo egin dugula esaten duen berde ziatzitako mezua ikusiko dugu. Hortaz, jeitsi eta kontinuar sakatu. Aplikazioaren barruan gaude, baina nahi dugun ziurtagiria sortu baino lehen, deklarazion responsable izeneko beste ziurtagiri bat sortu beharko dugu. Horretarako, horri aldean jeitxi eta zertifikado izeneko atala topatu eta bertan sakatuko dugu. Gure datuak zuzenak direla ziurtatu eta pantaiako goiko eskubiko partean daukagun generar deklarazion responsable izeneko botoian sakatu eta segituan que recibi akziones edukatibas formatibas aier sakatu eta firmar sakatuko dugu. Lehen SMS bidez jasotako kodea sartuko dugu eta firmar kon SMS sakatu aplikazioak sortutako ziurtagiria gure jakinarazpen ontzian ikus dezakegula esaten digu. Nahi izan ezkero, bertara joan, dokumentua bilatu eta bertan sakatuko dugu, ikusteko edota deskargatzeko. Behin ziurtagiria hau da, inskripzio ziurtagiria sortuko dugu. Horretarako, aplikaziotik irtetzea eta berriro sartzea gomendatzen dugu. Oraingoan, jada aplikazioan sartu garenez, eskuineko aukera sakatuko dugu gure erabiltzaile pasaitza eta segurtasun kodea idatzi eta entrar sakatu. Berriz ere zertifikado atalera jetxiko gara, sakatu eta horri aldean bera ingo dugu generar zertifikado aukeran sakatzeko. Ziurtagiriaren zat, nahi dugun data zehaztuko dugu. Eskatzen dugun egun berdina izan beharko dena, eta aceptar sakatu. Aplikazioak ziurtagiria ondo sortu dela esaten digu ikusteko eta deskargatzeko notifikaziones sakatuko dugu. Zertifikado izeneko dokumentua bilatu, ikonoa sakatu, aceptar, eta jada deskargatu egin da. Irekiko dugu ziurtatzeko garantia juvenileko inskripzio ziurtagiria dela. Eskerrik asko eta hurrengor arte.